Kaixo adunako ikasleak, gurasoak eta irakasleak. Gaur erakutsiko dizuet Canvak nola funtzionatzen. Canva da programa bat presentazioak, posterrak, flyerrak, hainbat gauza egiteko programa potente bat. Baina guk ikasiko dugu simplekin, adibidez nola egiten dian presentazioak. Beraz, hasingo gea, askar-askar. Lehenengo gauze, beti bezala, ingo dugu, Gmail ireki eta jarriko dugu Canva. Eta sartuko gea canva.com. Behin ez baldin mazeate sartu hemen goran, eskubitan inbarko dizue registratu. Eta bestela eman hemen iniciar sesión, nik emango jot hemen jarraitu, eta irekiko da ja Canva programa. Eta hemen goran jartzen du crear un diseño, horre emango dieu, eta hemen ikuste zure hasi dezakegu egiten bideo, presentación, poster, logo, flyer edo zen gauz. Guk ingo deu presentación. Eta hemen agertzen zaigu ja orrialde bat txurian, eta hau hasiko gea elikatzen, hemen ezkerretan agertzen dien, zutabean azaltzen dien, gauzekin, bai? Lehenengoa jartzen du plantillas, hemen daude, adibidez plantilla pilo bat, bai? Guk hartuko dugu, simpleki, hauxe, plantilla hau, hemen klik egin, eta sartuko dugu horri txurian, bai? Hemen goran jartzen du aplicar las 30 páginas. Hor klik emate baldin badio, hemen beran 30 orrialde jarriko zaizkigu. Baina gu nola bi orrialdeko presentazio ingo dugu, emango dugu hemen gehi honei eman eta beste orrialde bat jarriko dugu txurian. Eta hartu dezakegu plantilla hau eta jarri dezakegu hortxe. Bale? Orduan, lehenengo plantilla honetan, guain hasiko gea, elementuk sartzen, irudiak aldatzen eta letrak eta bar. Lehenengo gauza, hemen elementos jartzen duen honetan, hemen jarri daude argazkiak, irudiak, bideoak, grafikoak, markoak, eta hauek denak sartu dezazkegu hemen. Baina guk ingo dugu argazki bat gure ordenagailutik ilo. Hemen ematen diegu subir archivos, eta hortik ilo dezakegu nahi dugun argazki. Bai? Eta guk adibidez, hauxe aukeratuko dugu, klik eman eta sartuko dugu hor. Guk argazki hau handigoa zen, eta moitu nahi baldin badeu, emango izkiok bi klik, eta ikusten zuen, moitzen da eskubita euskerreta, baina gu nahi dugu tomateak eta piparrak azaltzea, eta hortxe utziko dugu, bi klik emango izkio, klik, eta holaxe ikusiko. Guain aldatuko dugu adibidez, hemengo letra hauek, emango dugu bi klik, eta jarriko dugu, adunako baratza. Bai? Eta hau, letra hauek, Warren, Officeen da bezala, hemen gorako zutabe honetan azaltzen dien hauekin, aldatu dezazkegu, letra tamaina desberdinak, o forma desberdinak, hemen handitu, txikitu, hemen koloreak aldatu dezazkegu, nahi ditugun koloreak, eta hemen gehi honei emate baldin badio, beti bezala, hemen kolore desberdinak, aukeratzea dazkegu. Gero hemen hauek erdian jartzeko, eta hemen efektos jartzen duen honetan, adibidez, sombras emate baldin badieu, jarriko ditu hemen ikusten atzean itzala, eta nahi badezue ezkerretan, eskubitan, beran, edo, hola. Horrekin jolastu dezakezuen ez zuena. Eta guain ikusiko du, hemen azaltzen da rueda honekin iten da moitu baita ere, eta handigo edo txikiko iteko, borobil honei ireki, eta handitzen dira. Hemen da letra hauek kendu nahi baldin badizkieu, hor klik eman, eta goran azaltzen dan zakarrontzi honei, emango dieu, eliminatzeko. Listo. Eta guain, jarriko dugu hemen beste letra bat jarriko dugu, adibidez adunako eskola edo. Orduan, testu aukeratuko dugu, eta hemen handiez, ertaina hau hartuko dugu letra hau, hemen klik sotatuko dugu, eta jarriko dugu, adunako eskola. Bai? Ikustezue, eta hemen da honekin moitu dezakezu gora, bera edo nahi dugun tokia. Eta baita ere handitu edo txikitu. Guain adibidez, sartuko iteu, irudi batzuk. Bai, adibidez jungo gea, da igual, pote hau animazioa daukatena pilo bat daude, hemen jarriko dugu, plink, eta hortxe sortatuko dugu. Txikixegoa iteko, jarriko dugu txikixegoa, hemen klik hartu, eta horre erdian. Bale? Gero, bilatzeko, hemen bilatzeko jartze baldin bazu igual, BHT box, jartze baldin badeu, igual, inglesez jartze baldin bada gehiago azaltzen die, berdura desberdinak. Guk adibidez, azenari hau hartu nahi baldin badeu, hartuko dugula, klik, eta soltatuko dugu igual, hementxe jarriko dugu. Azenari hau ikusi zuen jarri dela letraren gainean, baita ez da ondo letra ikusten. Orduan, hor selekzionatuta eskubiko botoia eman,
eta jarriko du mover una capa hacia atrás. Ikustezu junda atzera. Eta igual argitasun gehiegi daka, ez? Orduan hemen gora jutegea eta ikustezu hor transparentzia emate dieu, eta ingo du pixka bat jetxi, hola? Ikusten da, atzean da hola, baina ez du molestatzen. Ikustezu, hola xe. Eta guain beste, azkeneko gauza, hemen nahi baldin badeu, horri honek kolore aldatu, horre emango deu, eta ikustezu fundir, hemen kolorea, eta aldatu dezakegu, gu nahi dugun kolorean. Hautziko dugu adibidez berdea. Vale? Eta hola, listo. Eta gero hasiko gineke, bigarrengo plantillakin. Ja, behin bukatu ondoren, fletxa honekin deskargatu dezakezue, eta gero proiektatzeko ordenadorean edo, eta bestea da, bestela hemendik presentar eman, eta emate jozu presentar. Eta atako litzateke horrela, ikusten zuen bezala. Eta bero bigarrengo horria, nola ez deun egin, hola segerituko litzateke. Bale? Eta gehiago zer esango izuet, eta gero nahi ezkioz, audioa ere, audio-bideoa, audioa jartze baldin maizue, hemen azalduko da, audioa. Bideoa jartze zuenen, musika horreko litzateke. Vale, listo. Besterik gabe, hemen ikustezu adunako baratza jarri dio izenburua, zuek aldatu nahi baldin maizue goi aldatu, eta gero hemen ezkerretan inizia jute baldin magea, hemen ikusi dezakezu zuk egin dituzun diseinuak, zure lagunekin ere konpartitu lehizke presentazio hori bion arten egiteko, edo borratu, eta hemen bera jiste magea ikustezu hemen daudela. Bale? Bueno, besterik ez, ea zemuzko presentazio politiak iteite zuen, eta, erabilgarri egiten zaizuen. Bale? Beste bat arte, aio!